tutu bat marrazten. Konjunto bat osatzen deunen, eta elementu guztik ja finkauta dauzkeunen, tutua marrazteko beti elementu guztiotan eduki behar deu zulo bat o zerbait hortik nondik marraztu behar don erreferentzizateko tutua gero jartzeko garaien. Adibidez, hemen daukeun zulo, kondensaderen dauke zulo hau, eta balbula hontan, bala ordeneko balbula hontan ere dago beste zulo bat, eta horiek bik lotu behar dio. Nola jun behar du? Herramienta zea junda, hemen dago herramienta bat, Express Route, eta honek balio do marrazteko tutuak, eta hemen beste dialogo bat ere irikitzen zaigu, eta hemen ikusten du nola segmentok egiteko daukegu atal bat, errazioak egiteko Smart Dimension eta gero tutua. Hau da, hau egibili behar dugu. Segmentok eta tutua. Hau guzti egiteko. Express Route herramienta honek ematen dio aukera hemen lotzeko beak bi puntu eman da, hasiera eta bukaerako puntuk eman da, beak proposatzen ditu ibilbide batzuk. Bestela, guk eskuz eiteak hemen segmentoen linean bitartez. Aurretik, egin dauzket hemen zera linea batzuk eta linea horiek kentzea, kenduko ditugu. Suprimir eman da, linea horiek kenduko ditugu aurretik egin da darelako. Haurekin duko dut. Linea. Bueno, Express Route matezkio, se te haga clic en el punto inicial de la trayectoria del tubo. Adibidez izan behar da. Hoi da, izango da el punto inicial. Eta la trayectoria final izango da hori bera. Kondensadora dauken sarrera. Vale. Eta beha ja marraztu do trayectoria bat, ikuste zuen. Trayectoria marraztu da. Hemen eman da, behak aldatze ditu trayectoriak, behak sortze ditu trayectoria diferentek. Vale. Sortutako guzti horiek eta onartu ezkio, guk emango duken terminar, eta listo. Hau, nik aldatu nahi bali madete lekuz, hemen dago beste mover segmento, muitze baukeu, onera nahi duen erara. Ikustezu, ezta? Behartu behar dute errore bat, ikusteko zerra egiten don hemengo segmento txiki baldin badieta deleko ez badauke kurba iteko. Behin trajektoria eman da, tubua marraztu behar.